Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Batez be geure adituak, geure gonbidatuak izaten dira saio hau konposatzen da bena. Badakizue Eusko ikaskuntza eta Bizkaia irratia alkar hartuta hilabeteko lehenengo zapatuetan eta hilabeteko azken zapatuetan. Sartu gara ekainean, sartu gara bagilean eta hitzorduak bat baino gehiago, euren arteko bat aukeratu dugu gaur saioa konposatzeko. Omenaldi ekitaldi bat izango da. Omendua Julián de Ajuriagerra. Hilaren 10ean Bilbon eta hilaren 11ean Baionan, Julián de Ajuriagerrari omenaldia. Eta zera jakin gura dugu, Julián de Ajuriagerrak ze lan egin eban. Ze ikertu eban, zeintzu ziren euren interesak, bere interesak. Eusko ikaskuntzak segaitik omenduko dauan, zer dala eta zein helburugaz. Bere figurearen jiran ibiliko gara. Baina horretarako aparteko gonbidatua daukagu. Jean-Michel Larrasket, ondo etorri Jean-Michel, zer moduz? Ongi, mil esker eta egunon, eguerdion, deneri. Ondo etorri bai, Eusko ikaskuntzako Ipar Euskal Herriko lehendakari ordea. Arduratzen naiz beraz Ipar Euskal Herriko elkartearen parteaz. Eta bai omenaldi hau antolatuko dugu, Ileuntako 10 eta 11 aipatu bezala. Bai, Bilbon lehenengo eta Baionan. Gero, Julián de Ajuriagerra 1911, 1993, ikertzaile klinikoa, neuropsikiatra, psikoanalista. Berehala ezagutu gurako geunke berak egindako lana eta abar eta bere garrantzia esate baterako, baina Eusko ikaskuntza heldu da ikasturte amaierara, eta sarritan, Jean-Michel ikasturte amaieretan, balantzeak egin ohi dira. Zelan joan da ikasturtea? Aktivitate askorekin, proiektu askorekin, proiektu handiak, proiektu txikiagoak, problema batzu ere presupuesto aldetik, noski, urte horiek baitira apur bat bereziak, azken urte horiek, eta guk ere elkarte bezala, ari gira bitartekoak bilatzen, eta ertsidura horiekin, baina bestelan aktivitate mailan eta gogoz behintzat aritzen gira, proiektu handi batzu badira, bata elkar bizitzari buruz, beste bat enziklopediari buruz, baita ere segitzen dute lehendik lantzatutako proiektu batzuek, garapen eramangarriari buruz, eta gero sekzio zientifikoak ere lana egiten ari dira, hau da esate baterako medikuntza sekzioak antolatutako gertaera bat, iparraldeko Eusko ikaskuntzarekin batera, eta aritzen gira. Badirudi. Guk sarritan egiten dugu, hilabetean bitan behintzat egiten dugu bat, Bilboko Eusko ikaskuntzagaz, eta eragustietako gaiak ekarri ohi ditugu bertora. Bertoko Eusko ikaskuntza oso ondo ezagutzen dugu, bertako kide batek esaten eban oso gauza polita. Eusko ikaskuntza transatlantiko bat dala, bere gelatxuak dituela, itsasoko ur sakonetan ibili ohi dala, eta abar, zu zeu lehendakari orde izanik, eta iparra eta hegoa ez ditugula bere iztu nahi azpimarratuta. Konta iguzu zelakoa dan zuen lana, zenbat kidezarien, zein dan zuen jarduteko era? Bai, iparraldean
sedea gure toki nagusia Baionan dugu. Txikia da, iparraldeko partea, guti gora bera egun bat kide, baikira. Hala ere, hiperaktibitateaz ari gira, gu ere bai, edo berdin bestiak baino gehiago. Eta proiektu askotan eta aktivitate askotan girela. Gauza importante bat da Miarritzeko herriarekin edo hiriarekin egiten dugun sariketa bat. Hau da ikerketa beka batzu, diru laguntza batzu ematen ditugu ikerlari gazte batzueri, horre tesi doktoralak eta masterretan aritzen diren gazteeri. Urte oro, 10 bat beka edo ematen dugu. Gero Baionako hiriarekin badugu ere Baionako hiria eta Eusko Ikaskuntza batuak elkarrekin, beraz ohorezko sari bat ematen dugula. Eta gero proiektuetan guk ere proiektuetan diardugu gauza diferentetan, bai zientzia nola erran mendeetako zientzietan, ala nola ekonomia, enpresa eta medikuntza ikusten duzuen bezala, eta baita ere betiko zeretan, betiko gaietan, literatura, historia, derecho ere, eta holakoetan, hainbat ospakizun eta konferentziak eta antolatzen ditugu. Urten antolatu ditugu egun batzu bazterretxeari omenaldiz. Gero hori antolatzen dugu, Ajuria Gerra dena, eta urriarekin agostixao omenaldia egingo dugu, hausi berutarra zen, eta oso pertsonai garrantzitsua, 19. mendeko pertsonai ezoikua zena, eta ez dakit ondo ezaguna den egoaldian, baina gure irudiko Euskal Herriko historian bere pentsamendua nahiko importantea izan dela. Mugarri bat, ez da? Zaigu lehen etariko mazoi bat izan dela, eta pentsatu dugu zerbait behar genuela egin esa hori buruz. Hau uste dut urriaren 8an izango dela. Urriaren 8erako behar bada ipini genke beste hitzordu bat. Beste hitzordu bat. Hori da. Baina oraingoa, Jan Michel, zera, Julian de Ajuria Gerra da albiste, 100 urte dira jaio zala, eta omenaldi ekitaldia prestatu dozue. Konta iguzu zegaitik, zein dan helburua, eta holan hasi gaitezen apurka Ajuria Gerraren figurara zeure bidez hurbiltzen. Bai. Julian de Ajuria Gerra Bilbon sortu zen, gero 18 edo 19 urtekin Pariseratu zen, ikasketak egitera, medizina ikasi zuen, eta geroztik psikiatria, lehen neuropsikiatrian eta psikoanalizia gero, eta psikiatria munduan guziz pertsonai garrantzitsua da. Uste dugu erraiten aldela psikiatria izan dela Julian de Ajuria Gerraren aintzinetik eta beste psikiatria bat geroztik. Berak markatu du benetan disiplina honen bilakaera, dudarik gabe. Eta hori bat, eta gero Julian ezagutu genuen zat, nik ezagutu nuen bere bizi amaieran, baina ezagutu dutenentzat eta ezagutu dugunentzat, baita ere alde zientifikoaren aparte, pertsona bezala ere nolabait pertsona interesgarria,
dela, bere alde militantea, Espainiako gerran parte hartu zuen, esate baterako, eta, badira hainbat alde, holan, interesgarriak, eta pentsatu dugu, interesante eta importantea zela, bere sorreraren urtemuga izanik, zerbait importantea holan antolatzea. Ondo esan duzun moduan, ikertzaile klinikoa, neuropsikiatrian aditua eta psikoanalista. Alde bat baino gehiago daukaz, ezta? Bai, alde bat baino gehiago eta batera pertsonai bat alde guzi horiek lotzeko gaitasuna izan duena, ez? Zen bere denboretan aritzen ziren adituak batak bestien kontra, ez? Ez ziren gai eskola bat edo batzeko eskolak, ez? Bazen eskola bat organizista, horiek neurologoak edo alde batetik, eta beste eskola bat gehiago funtzionalistagoa edo, eta horiek gehiago psikoanalistak zirenak, eta bakotsak bazuen bere egia, ez? Eta ezin pentsatuz gauza bi horiek lotuz adimen gehiago sortzen altzela, ez? Ulermen gehiago eta inteligibilitate gehiago sortzen altzela. Eta berak olako gauzak ekartzen zituen. Beti izan da gai loturak egiten, ez? Eta horregatik uste dugu bere pentsamendua oso guziz gaurkoa dela, ez? Gaurkotasun handiko pentsamendua da, hori gaurtik ikusia, eta berak aldiz dela 40 edo 50 urte izan zituela, ez? Gauza horiek edo pentsamentu horiek. Behar bada bere lanean sakontzeko eta honen jiran jarduteko aukera egokia da mende hurrena eta omenaldi ekitaldia, ez da, Michel? Bai, beraz omenaldi honetan pentsatu dugu entziatuko gira, behintzat bi alde horiek azpimarratzen, alde batetik bere bizia. Horre, atzaman dugu dokumento guziz interesgarria, hori Suizako telebista romanduak egin zuena, berari entrevista bat, elkarrizketa bat, eta hor, noski psikiatriaz eta psikiatria zeman ezagun alde batetik mintzo da, baina baita ere mintzo da bere biziaz eta orokorki nula ikusten dituen gauzak eta nula ikusten duen mundua, ez? Eta bere biziari begirada bat sakon-sakona ematen dio, eta biziki interesantea da. Beraz, bai Bilbon eta bai Baionan pasatuko dugu bideo hori. Eta hortik, Bilbon, lehengo egunian, beraz, Julia Guerra oso ondo ezagutu zuten bi psikiatrek parte hartuko dute. Bata da Jose Miel Agirre eta bestia Jose Gimon. Eta horiek, bai, psikiatriari zerbait psikiatriarekin lotuko dute, errengo dutena, baina baita ere Julianen biziari eta personalitateari buruz egingo dutela. Eta, bestelan, bai, izango da geroztik zentrazio bat bere ikuspegiei buruz psikiatriari lotuak diren gaietan, eta baita ere azkenian gehiago bere pentsamendua hartuz zer nolako gaurkotasuna eta sakontasuna duen orokorki psikiatriatik harat, ez, begiratuz. Asko dira gonbidatuak, Euskadiko, Bordeleko,
beste hainbat lekutako gonbidatuak edukiko dituzue, Bilboko eta Baionako ekitaldietan, ez da? Bai. Baita Nafarroko ere batzu edo bat gutienez. Eta bai ensaiatu gira Euskal Herriko hiru tokiak edo hiru eskualde representatuak izan diten. Nolabait eginen dugu lehengo egunean gaurko psikiatriaren sistema nola antolatua den bai Euskadiko komunitatean, bai Nafarroan eta bai iparraldean, zer nolako diferentziak dauden eta horietan Julian de Ajuriagerraren marka nola atzamaten alden antolakuntza horietan. Berak ere ez bakarrik, etzen bakarrik arduratzen psikiatria teorikoaz edo psikiatria klinikoaz, baita ere azken gauza horiek loturarekin edo lotura eginez, baita ere psikiatriaren antolakuntzaz. Psikiatria irekia, gaur egun ikusten duguna, nolabait bere invento bat dela, hori. Eta beraz sektorizazioa eta gauza guzi horiek nolabait sortuak ziren Julian de Ajuriagerraren ideietatik, ez? Eta beraz ikusiko du gaur egun gauza horiek nola diren praktikan nola diren eramaten, ez? Hiru eskualdeetan. Eta gero, bai, ponenteak izanen dira Paristik, bai Bordeletik, bai Euskal Herritik, erranduzun bezala, bai Lyonetik, eta Lyonen ere eta Suizan ere guziz interes handia dago Julianen pensamentuan jente asko interesatzen da hortaz. Jente askok dauka interesa, zalantzabarik oso azpimarratzekoa dalako, berak egindako lana, honetarako eta orain antolatutako ekitaldien estrukturara etorrita ponentziak eta mahai inguruak antolatu dituzue, beraz hor behar bada ekarpenak asko izango dira, ez da, Jan Michel? Bai, erraiten nuen bezala, uste dut hiru ardatz edo izango direla, bata da, beraz, bere bizia eta bere postura intelektuala eta bere postura giza seme bat bezala, ez? Nola zuen bere postura munduarekiko eta bere alde militanteak eta por bat anarkista ere edo libertario, nola bait. Hori gauza guziz interesanteak agertuko dira. Gero bigarren ardatza da psikiatria bera, baina erraiten duen bezala ere ez bakarrik psikiatria, baizik eta psikiatria eta disiplina paramedikal guzi horiek inguruan direnak, ala nula neuropsikologia, psikomotrizitatea, ergoterapia eta gauza guzi horiek medizina, zuzenki medizinak, medizina ez, edo medizinan sartzen ez direna, zuzenki, baina hor pazientearen atenzionean guziz importantzia handikoak direnak. Hor ere, bera izan zen nolabait horren asmatzaile eta horren integratzaile handienetako bat, ez? Eta gero, seiatuko gira, hirugarren ardatz batetan, lan egiten bere pensamenduari buruz, guziz interesgarria da, ia da 60etan edo 70ko urteetan, ja nula zen gai pertsonai hau pentsatzeko gaur egun konplexutasuna eta sistemika eta horako konzeptuekin aritzen zela, ja, bera, ez? Naiz eta hori orduko ez dakit konzeptualizatuak izan gabe, ez?
hori da, gutxi gora bera egingo duguna. Beste gauza bat, gehitu nahi nuken beste gauza bat da, azken ian bere bizi profesionalaren amaieran Collège de France delakoan izan zuen katedra. Hau da Frantziako instituzio gehiena, zientzia aldetik, eta ospetsuena, ez? Eta berak hor sortu zuen katedra izan zen neuropsikologian eta ez psikiatrian. Hori ere biziki interesgarria da, ikusten nula bere azken lanak eta lan ospetsuenak egin dituen neuropsikologian. Uste dut hori ere gauza esanguratsua dela. Bere jaiotzaren mende gurrena, bere pentsamenduaren gaurkotasuna, gaixoa bere osotasunean. Horixe izenburua horrek nahiko argitzen dau, zein izango dan, ez da bidea? Bai, hori da, uste dut tituluan edo azpitituluetan ezarri ditugun bizpairu hitz horiek, bai, badirela esanguratsuak, pentsatzen dut hori dela egin nahi duguna, eta hori dela, Juliani egin nahi diogun omenaldiaren oinarria, bai. Hau guzti hau prestatzen ibili zarienak beha aitatuko ditugu, batzordea antolatzaile eta zientifikoan Jose Miguel Agirre, Isabel Juariaguerra, Jose Manuel González Aramendi, Pedro Gorrotxategi, Zuzeu, Jean-Michel Larrasquet, Julen Otxaran, Marc Rodríguez, Eusko ikaskuntzako osasun eta zientzia sailak antolatuta eta laguntzaileak be asko izan dira, ezta? Bai. Hor izan da, nukleo hori, gauzak eraman dituela, baina jende askok parte hartu du, eta hor etorriko diren ponenteak ere ospetsuak dira, batzu oso guziz ezagunak dira, eta biziki konten dira dugun egitarauarekin, programarekin, dudarik gabe. Bai. Jan Michel, ez dakite zer tintontzian itxi dugun, egia esan Larrasquet jauna Julian de Ajuriagerraz orduak eta orduak egiteko moduan egongo ginatekez, ez? Oso erreza ez talako behintzat era honetako figura bat ordu erdi baten labur biltzea. Besterik azpimarratu gurako zeunke? Erraten duzun bezala, uste dut ez dela bat ere erreza labur biltzea, ez? Eta uste dut ere bi egun horietan ez dugula labur bilduko bere obra guzia, ez? Imposiblea da, hain gori izan den eta hain profusoa izan den egin duen guztiak, ez da sinisteko, ez, idatzi duen eta egin dituen gauzak. Bai, azpimarratuko nuke, igual beste ezaugarri bat, uste dut guziz importantea dena, da etzen bakarrik olako zientifiko abstrakto bat, baizik eta beti egiten zuen guziak bazuela ikusteko klinikarekin. Pazientea beti hor zegoen, ez? Berak asmatzen zituen gauzak eta pentsatzen zituen gauzak oso argi zaukan bere buruan, asmatutako gauza guzi horiek zirela paziententzat pentsatuak, ez? Eta pazientekin ere. Ez zuen berak konsideratzen ikerketa zela gauza bat egiteko laborategietan bakarrik, baizik eta nik esango nuke gaur egun ekintza ikerketa edo praktikatzen zuela jada ere dela 40 edo 50 urte
Eta beraz, bere pentsamenduaren modernitatea ere uste dut dela gauza oso importantea eta azpimarragarria. Azpimarratuta itxiko dugu kontua, Julian de Ajuria Gerrari omenaldia Eusko Ikaskuntzak, hilaren 10ean Bilbon, hilaren 11ean Baionan, bere jaiotzaren mendeurrena, bere pentsamenduaren gaurkotasuna, gaixoa bere osotasunean. Hortxe aukera bat, hortxe badago behintzat hitzorduen arteko bat. Eusko Ikaskuntzako Ipar Euskal Herriko lehendakari ordea, Jan-Michel Larrasket, gure gaurko gonbidatua, mila esker, ondoa amaitu ikasturtea, eta hurrengoa hobeto hasi. Bai, mila esker zueri, eta laster arte beraz. Laster arte. Urrengo hitzordua alan aukeratu ezkero, Eusko Ikaskuntza eta Bizkaia Irratia alkarregaz eta alkar hartuta, hileko azkenengo zapatuan. Bien bitartean, alekondoen izan.